Kaixo guztioi, orain azalduko dizuegu zatiketa mota hau, bai? 25 zati 6, birekin ezin dugu zatitu, orduan hartzen dugu bi zenbakiak. Kasu honetan, 25, biak hartzen ditugu. Orduan, pentsatu behar dugu 6 bider zenbaki bat, 25era hurbiltzen dena. Azten gara pentsatzen, 6 bider 3, 18, pizkata handiagoa, 6 bider 4, 24, asko hurbiltzen da. Eta 6 bider 5, 30 pasatzen gara. Orduan egingo dugu laurekin. Bai? Orduan, ipintzen dugu. Hemen 4, eta 6 bider 4, esan dugun bezala, da 24. Ipintzen dugu hemen, eta orduan orain, egiten dugu kenketa, 25. Ken 24 da bat. Bai? Orduan, horrela lortzen dugu emaitza. 25 zati 6 berdin 4 eta ondarra bat.